Kaixo, ongietorri jakindunera. Ekuazio birkarratuen harira, ekuazio hau bidali digute galdetzen ea zelan ebazten den. Bai, baina esan behar dizuegu hau ez dela ekuazio birkarratu bat. Bai? Hala eta guztiz ere, azalduko dizuegu zelan ebazten diren halako ekuazioak. Konturatu behar zareten denengo gauza da, bi monomio hauek, edo bi monomio hauetatik atera ditugula biderkagai komunak. Bai. Eta holan askoz ere errazagoa izango dela ekuazio hau edo ekuazio mota hauek ebaztea. Bai, orduan, ze biderkagai atera ditzakegu? Bueno, izaren edo ez ezagunen aldetik nahiko argi dago iza karratua kentzen badugu, bai, iza karratua ateratzen badugu, adierazpen hau gelditzen dela, holan, ezta? Bai, iza karratua atera dugu, beraz, hemen ez daukagu ja izarik, eta iza karratu zati, iza karratu eta bestea kanpoan. Bai? Haratago joan gaitezke, eta behar bada konturatzen zarete, 75 hau dela 3 bider 5 bider 5, bai? Edo 3 bider 25. Orduan, nahi izan ez gero, atera dezakegu baita, 3 hori, hemen gerituko ginateke izakarratuarekin, eta hemen 25arekin. Bai, hau ikusten dugunean ja, behar bada konturatuko gara, hemen biderkadura bat daukagula, eta biderkadura honen emaitza 0 dela. Beraz, pentsatu behar dugu, zelan lortzen dugu biderkadura bat 0 ematea. Behintzat biderkagaietako bat 0 izan behar du. Bai, orduan, zelan planteatzen ditugu halako ekuazioak? Hartzen dugu lehenengo biderkagaia, eta esaten dugu, 3 izakarratu, berdin 0 biderkagau, lehenengo biderkagai hau 0 denean, ekuazioaren baldintza edo ekuazioa bete egingo da. Bai, orduan, hau ebazteko, 3a pasatuko dugu zatitzen, 0 zati 3, 0, beraz, isakarratu, berdin 0. Bai, orduan, hemendik ateratzen dugu gure lehenengo bi soluzioak izango direla iza 0 eta iza 0. Bai, orduan, hemen gure lehenengo bi soluzioak. Edo, gure lehenengo soluzioa. Bai? Orduan, orain, gelditzen zaigu bigarren biderkagai hau. Bai? Izan daiteke, bigarren biderkagai hau 0 denean baita, adierazpen osoa izango da 0. Beraz, hartuko dugu bigarren biderkagaia, eta jarriko du, bai? Izakarratu, kean 25, berdin 0. Izakarratua, ez ezagunak usten ditugu lehenengo atalean, eta bigarren atalera pasatzen ditugu koefiziente askeak. Kasu honetan 25. Bai? Orduan, orain, hemen berbi daukagunez, berbi hau beste atalera pasatzeko, erro karratu batekin pasatuko dugu. Bai? Orduan, iza, berdin, erro karratu 25. Zein izango da izaren balioa? Plus, minus, 5. Bai? Beraz, zeintzuk izango dira ekuazio honen soluzioak? Iza 0, iza 5, eta iza minus 5. Hau izan da guztia, gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.